Eta ekitaldia hasi bezala bukatu nahiko genuke musikarekin, eta hortarako dauzkagu Elene Alustiza, Malen Azpiazu eta Luken Arkarazu musikariak bere doinu goxoekin amaituko dugu bidea. Zahar bat garai berri bati egiteko, kantu kanpotar bat, usurbil hartu genuna, da iragan urrun batien gatu zen pandemia garai hartan, sortu genitunen bat proiektu ederren isla bat, kulturgilon baindarra balioan jartzeko eta bereziki kulturgintzak gizarte eraldatzeko agan boteria azpimarratzeko. Jarri ezagun, beraz, usurbilek behar duen bezala herriak eta udalak elkarrekin sortzen, elkarrekin eraikitzen, sistema anker, hotz eta kupida gabe honek kondenatu egin gaituen bakardadea isolatzen. Gaur ikusi ezinetatik abiatuko dugu berria. Sortzen garen aldarrikatzen, sortzen geroa zugan marazten, sortzen bakardadean isolatzen. Zitzatu da, usurbilgo inordenkotza, hartzestu meta eta laboa, alienista gure iparratgura ratzaien bazterretan arezagun ardako. Hausnerketa egiteko eguna ipatzata, Zure kulturatik elikatu atzara, bakardadearen aurkako txertorik gorena. Kultura ez da isi, kultura herria da. Pixabada nagusi, koloreztatu dezagun eusen dia. gaur kontzientziak astindu, ea barruan askatasunaren giltza. Sortzen garea aldarrikatzen, sortzen geroa zugan marazten, sortzen bakardadea isolatzen, sortzen elkarregan aurritzen, sortzen garea aldarrikatzen, sortzen geroa zugan marazten, sortzen bakardadea isolatzen. Ez dela egokiena, behar dugula publiko komunitarioa, eta hor sartu geha, eta Matiak gaude, eta Matiak asko laguntzen digu, eta hasi gera, baina